Kaixo, ongi etorriak, biro txanda berri honetara, bale? Egin duguna da, orain kontatxara nator, nola moldatu gure Industria 02 OpenXR proiektua, biro 3.0 bertsiora, bai? Aurretik daukazue biro 2.0 bertsiora moldaketa, saietuko gara azkar batean 3.0ra moldatzen, bale? Orduan, lehenik eta behin egin behar duguna, bada biro jaitsiko dugu biro cloudetik jaitsiko dugu biro estudio proiektu txantilloi berria, bale? 3.0ra 3.0 txantilloi berria. Horretarako, sartzen gara biro cloud barruan, bale? Ez dakit nola jo naiteken hemen, biro cloudera, hemen dokumentazioan ematen diogu, eta hemen getting started with Biro Studio, hori nahi dut, vale? Eta nahi dut hemen, vale? Recommended from here, vale? Jaitzen dut download, hori eta hori jaisten dugu, vale? Nada, hemen ikusi nahi dut, ze Unity versio, vale, hemen esaten du, vale? It's recommended to use the latest Unity 6.0.x LTS version, vale? Tested with 0.49 F1, bai? Momentu honetan, hauek, gure virtualwareko lagunak, erabiltzen ari dira, azkenengo bertsioa orain jaitsi dana, bale da? Biro estudioaren azkenengo bertsioa egin zuten martxoaren 13an, martxoaren 18an gaude, bale? Ada infernu bat, egunero aldatzen dute bertsioa. Bale, eta hemen orain bertsioa da 6.0.18 FB. Hori da nik gomendatuko nizukeena jaisteko, bale? Badaukat nik la 6.3 ez du balio. Badaukat nik la 6.2 ez du balio, bale? Izan behar du, beraiek esaten duten bezala, 6.0.x. X hori, 18 FB. Izan daitela, bale? Orduan, horrek esan nahi du, azkenengo Unity bertsioekin, azkenengo Unity bertsio estableak direla 6.5 baldin badokazue, junbar zaretera atxera. Bale, ez dagoela eguneratuta, naiz eta martxoaren 13ko bertsio bat izan, Unityko azkenengo bertsiora, kontutan izan. Bale? Gu pasan urtean erabiltzen genuen, aurreko bideoetan 2.0era moldutu genuenean Unity bertsio bat ez da 6 ere ez, bale? Bada zerbait. Bale, eta bestaldetik, jaitsi beharko duzu ere OpenXR, nik horien baliabide bezala utzi dizuedan Industria 02 OpenXR fitxategi hori, bale? Aurreko bideoetan moldatu zenuten proiektu hori, OpenXR-koa, bale? Orduan, hemen badaukat Industria OpenXR, deskonprimituko dut, aterako dut, zabalduko ditut 2 proiektuak eta martxan jarriko gara.